Ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan, Coulomben legeari buruz hitz egingo dugu eta formulan agertzen diren gauza guztiak zer diren azalduko ditugu. Hasteko, Coulomben legea ikusten dugu indar bat adierazten duela. Indar hau deitzen da indar elektroestatikoa. Indar elektroestatiko hau eratzen da bi karga nahiko hurbil jartzen direnean. Indar hau Newtonetan neurtzen da, beti bezala, indar guztiak bezala, eta hurrengo formula jarraitzen du. K konstante bat, bider karga bakoitzaren, partikula bakoitzaren karga, bi eduki behar ditugula beti, zati distantziaren karratua. Hau da, gehoz eta gehiago urrundu kargak, oso azkar txikituko da Coulomben indarra. Beraz, generalki, distantzia txikitan soilik nabaritzen da indar elektrostatiko hau. Zer da K? K proportzionaltasun konstante bat da, konstante bat beti da berdina, eta esperimentalki ateratzen da generalki. Proba eta error egiten, eta azkenean lortzen da zein dan balioa ingurune bakoitzerako. Hau da, ez da berdina hutsean, proportzionaltasun konstantea, dala bider 10 bederatzi, oso handia da. Newton bider metro karratu zati Coulomb karratu unitateak ditu. Airean hutsaren ia berdina da, beti kontsideratzen da berdina kalkuluak egiteko era errazean. Izotxean adibidez, beste adibide bat jartzeko, 3 bider txikiagoa da. Beiran onio txikiagoa, eta uran ikusten duzuenez, ja magnitude orden bat txikitu dugu. Beraz, ingurune aldatzen bada, proportzionaltasun konstantea nahiko aldatzen da, hori kontuan eduki. Bestalde, kargak, Q bat eta Q2, Coulombetan neurtzen da karga, Coulomb bat oso handia da. Normalean, lan egingo dugu, mikrocoulomb, milicoulomb, edota nanocoulomekaz, inkluso, beraz, kontuan eduki, Coulomb bat oso magnitude handia da. Eta, Q bat eta Q2 positibo edo negatibo izan daitekez. Hau da, imaginatu Q bat eta Q2 zeinu berdina dutela. Kasu honetan, imaginatu biak positiboa direla. Q bat eta Q2. Kasu horretan, indarra positiboa izango da. Gauza positibo bat, bider beste gauza positibo bat, positibo. K beti positibo dalako, eta distantziaren karratua ere. Baina, imaginatu, bi kargak zeinu ezberdina kontrako zeinua dutela. Positibo, Q bat, eta Q2 aldiz negatibo. Kasu horretan, indarra negatibo izango litzateke. Zergatik, azken finean, indar aldaratzaileak, hau da, kanporantz bultzatzen duten indarrak, positiboak direlako beti, matematikoki, eta indar erakarleak, hau da, distantzia txikitzera bultzatzen duten indarrak, negatiboak dira beti. Zeran ikusi daiteke hau fizikoki, matematikoki bere zergaitea deko, baina fizikoki, azaldu daiteke errez esaten, negatiboa dela, haien arteko distantzia txikitzen duelako indar erakarleak. Horrean, txikitzen duenez negatiboa da. Eta indar aldaratzaileak, hau da, indar positiboak, distantziak handitzera bultzatzen dituenez, indar hori positiboa da, distantzia hori handitu nahi duelako. Beraz, kontu asko duki, zeinuagaz indar elektrostatikoa erabiltzerakoan. Eta azkenengoa, de distantzia, dano dakigunez, metrotan neurtzen da, eta hemen sartzerakoan beti metrotan sartu. Ariketan zentimetrotan badaukagu, metrotara pasatu behar da. Kontuz unidatekaz. Eta beno, hau izan da guztia, espero dut ulertu izana, eta gogoratu, YouTubeen naiz webgunean jarraitu jakindun.